Oso atsegina da guretzat, Euskal Herriko arkitektoen elkargo ofizialeko Bizkaiko ordezkaritzaren izenean eta Baskeproren elkargo euskeraz proiektuarekin bat egiten duten 11 elkargo profesionalak ordezkatuz hemen egotea. Zalantza barik, elkargoak, euskalduntzeko eta euskara sustatzeko prozesuak abian jartzea eskatzen dituen ahaleginak baterotzeko aukera bikaina da hau. Eskerrik asko Bilbao Metropoli 30eri, proiektuan martxan jartzeagatik eta Eusko Jaurlaritzari eta Bizkaiko Foru Aldundiari proiektua babesteagatik. Pertsonak dira elkargo profesionalek egiten ditugun ekintzen ardatz nagusia. Beraz, gure herritarren parte handi baten hizkuntza nagusia den euskeraren erabileraren normalizatzea funtsezko erronka da. Eta horri aurre egin behar diogu. 20 urte igaro dira lehen arkitektoek euskaraz ikasteko aukera izan zutenetik. 20 urte lan munduan sartu eta gure hizkuntzaren erabileraren normalizazioan aurrera egiten hasi zirenetik. Testuinguruak horretarako aukerak ematen duenean. Lan hori ikusezina da askotan, baina balio handikoa eta eskerrak eman behar dizkizuegu. Egia da, duela 20 urte, euskarazko lehen tituludunak lan merkatura atera zirenean gure hizkuntzak ez zuela egun duen presentzia, baina euren lana hizkuntza horretan ikasteko eta gauzatzeko apustu pertsonala egin izan ez balute, behar bada gaur ez ginateke hemen egongo. Horregatik, beste ezer baino gehiago, nire eta ordezkatzen dudan kolektibo profesional osoaren esker ona. Askotan ez diogu erreparatzen gure erabakien garrantziari eta horregatik da benetan garrantzitsua balioan jartzea, nola ez. Euskerak, eraikuntzaren inguruan oso hiztegi oparoa du. Garai bateko lanbideen lekukotza. Eta horren adibide gisa, oso terminologia zehatza aurkitzen dugu arotzeriarekin eta argintzariarekin zerukausia duen guztian. Horrela, adibide bat jartzearren, teilatu baten goiko habeari gailur deitzen diogu. Burgosen ere, horrela erabiltzen da eta hori euskararen mailegu bat da. Euskarazko txoritoki terminoa ere, arkitektoen eta aparejadoreen gaztelaniazko txostenetan aurkitzen dugu. Euskararen erabileran eman diren aurrerapen horietan oso garrantzitsuak izan dira tokiko zein lurraldeko herri administrazioen laguntza, inplikazio eta ahalegina. Aldi berean, belaunaldi berriko arkitektoak lan munduan sartzearekin batera euskara teknikoaren ezagutza handitzen ari dela ikusten ari dugu. Etortzen ari dira freskotasun askorekin eta honertan ere nabaritzen ari da. Hori esker, gaur egun, udal gehienetan arreta eta kudeaketa teknikoa euskaraz egin daiteke. Horrela, erakundeek arkitektura hiztegia normalizatzeko egiten ari diren lana baliotzi baino ezin dugu egin. Adibidez, Euskaltern terminologia bankua edo Eusko Jaurlaritzak bultzatu duen itzultzaile neuronala. Eta elkargo profesionaletan, motelagoa bada ere, gizarteak eskatzen duen euskararen erabilerari erantzuteko bide egokia hartzen ari dela ikusten ari gara. Euskal Herriko arkitektoen elkargo ofizialaren Bizkaiko ordezkaritzatik, euskararen presentzia eta erabilera modu planifikatuan eta progresiboan zelan bultzatzen eta edatzen ari den ikusita, nabarmentzekoa da USEI terminologia eta lexikografia zentroak Eusko Jaurlaritzako etxebizitza, lurzoru eta arkitektura zuzendaritzarekin batera, sustatutako arkitektura hiztegiaren proiektuarekin izandako lankidetza. Eta bestetik, Baskeproren elkargoak euskaraz proiektuan parte hartu dugu eta momentuz horrek hau ekarri du. Euskara klaseak ditugu elkargoko kideentzako, ordezkaritzako kartel guztiak 2 hizkuntzetan ditugu, idazkaritzan sortzen den dokumentazioa 2 hizkuntzetara jartzen ari gara, ordezkaritzako langileak euskararen erabileraren inguruan sentsibilizatzen ari gara,
Eta elkargoko kideak euskarekiko duten atxikimendua handitzen ari gara. Apurka indarrak hartzen ari diren ekimenak dira. Hori esker, euskararen erabileraren normalizazioa gure ordezkaritzaren organigrama osoan barreratuz doa. Azken batean gure konpromisoa sendoa da. Eta horregatik, honetan jarraitu nahi dugu lanean. Guztien artean, arkitekturako terminologia normalizatzen ari gara. Eta hori azpimarratu aldugu lehen terminologia iluna zena, gaur egun erabilerarekin eta arautze lanekin errazten doala. Argiagoa eta ulergarriagoa bilaketzen alegia. Hori bai, zehaztasuna galdu gabe. Orain urte batzuk pentsa ezina zen herritarrek ahotan APO erabiltzea, PGOU, baino ezen entzuten. Arkitekturako hitzak, siglak eta bestelakoak ere zabaltzen ari dira, beraz. Arlo instituzionalak etxeko lanak egin ditu, eta lan esparruetan baldintzak prestatu. Bultzada, orain, arlo pribatotik eta gizartetik etorri behar da. Denon artean ere egiten badugu errazoa izango da. Produktua euskeraz erosi nahi duen bezero asko dago, baina horretarako teknikariek berme juridikoa ematen dituzten proiektuak sortu behar dituzte. Era berean, berme horiek emateko tresna egokiak sortu eta mantendu behar dira, nola ez? Horregatik, guztiagatik, erakundeen babesaren garrantzia nabarmendu eta eskertu nahi dugu gaur. Zuen babesik gabe ez ginateke gaur hemen egongo. Gure konpromesua eta elkargo profesional guztien izenean hitz egiten dut, sendoa da. Eta ziur nago elkarrekin euskararen gure hizkuntzaren normalizazioaren aldeko bidea egiten jarraituko dugula. Ez dut gehiago luzatu nahi, elkargoen jarduera osoan eta hien inguruan sortzen den ekosisteman euskara ohiko hizkuntza normalizatua izateko giltzarria, guztien konpromesua eta lana izango dira. Eskerrik asko.